Egun on, ongi etorri udako ikastaroaren aurkezpen honetara. Eskerrik asko etortzeagatik. Buenos días, es un placer volver a reunirme aquí con el rector José Ramón Bengoechea y con Idoia Otaegui, directora académica, para presentar la 45 edición de los cursos de verano de EHU. Gracias a todos los que nos acompañáis hoy, especialmente a los medios de comunicación que estáis aquí. La creciente complejidad de los desafíos contemporáneos exige repensar los modos en que se produce y se aplica el conocimiento. Problemas como la transición ecológica, la transformación digital, el envejecimiento demográfico o la cohesión social no pueden ser abordados de manera eficaz desde una única disciplina. Por el contrario, requieren una aproximación integradora que combine saberes, metodologías y perspectivas diversas. El programa de impulso al conocimiento de la Fundación BBVA se erige sobre este convencimiento, como revelan sus programas Fundamentos, Prismas y Problemas y Leonardo, que apela a la inspiración de Leonardo da Vinci como símbolo universal de la pasión por el conocimiento, la apertura y la exploración continua de nuevos campos y problemas, así como el diálogo y la realimentación entre los dominios de las ciencias de la naturaleza y de la vida, la tecnología, las humanidades y las artes. La indagación que adopta esta perspectiva permite comprender los problemas en toda su amplitud, incorporando dimensiones económicas, sociales, tecnológicas, jurídicas y culturales que de otro modo quedarían fragmentadas. Este enfoque no solo enriquece el diagnóstico, sino que también contribuye a diseñar soluciones más robustas, adaptadas a la complejidad de los entornos reales y capaces de anticipar efectos no deseados. Para los decisores públicos y privados, esta integración de perspectivas se traduce en políticas e intervenciones más eficaces para mejorar el presente y el futuro de las personas. En este marco, los cursos de verano de EHU constituyen un espacio privilegiado para incorporar en los hábitos y mapas cognitivos de las nuevas generaciones y de la sociedad en general la importancia de la aproximación entre las disciplinas. El formato flexible que tienen los cursos, un formato flexible y abierto, favorece la confluencia de académicos, profesionales, responsables institucionales y representantes de la sociedad civil, generando un entorno especialmente propicio para el intercambio de ideas y la reflexión compartida. En ese entorno se abordan cuestiones de actualidad desde múltiples ángulos, se contrastan enfoques teóricos con experiencias prácticas y se promueve un diálogo constructivo entre disciplinas. Ilustran con ejemplos reales cómo es posible reducir la distancia entre el conocimiento riguroso que aporta la ciencia y la toma de decisiones, facilitando la transferencia del conocimiento hacia el diseño de políticas que contribuyan a abordar mejor desde las crisis globales hasta la innovación sanitaria, pasando por los retos educativos actuales. Los ejes y ciclos estratégicos en los que se articula la programación de los cursos de verano son una muestra de cómo llevar el conocimiento a la práctica. Un apunte breve. Ayer se anunció aquí, tras la reunión del jurado en esta sede de Bilbao, la concesión del premio Fundación BBVA Fronteras del Conocimiento en Humanidades a Nancy Cartwright, pionera en tender puentes entre la filosofía y la ciencia en ámbitos tan variados como la física, la economía o la salud pública, con un foco explícito en que la toma de decisiones esté informada por el mejor conocimiento. Catedrática de las universidades de Durham y California en San Diego, su labor se orienta a conectar las humanidades con las ciencias y la sociedad bajo el principio de knowledge for use. Este planteamiento subraya la necesidad de que el conocimiento no solo sea riguroso, sino también relevante y aplicable a los problemas reales que afrontan las sociedades contemporáneas. No puedo evitar no referirme a ella hoy, porque los cursos de verano actúan en la práctica como verdaderos laboratorios de innovación intelectual y aplicada. Eso explica el compromiso continuado de esta fundación, de la Fundación BBVA, con este proyecto, y es la base sobre la que se construyen también los altísimos índices de satisfacción de docentes y alumnos que les acompañan en cada una de las ediciones. Anticipo el éxito seguro de esta 45 edición y felicito por ello al rector y a la directora académica y le cedo la palabra al rector. Eskerrik asko, Laura Poderoso, BBVA Fundazioaren zuzendari orde anderea. Eta eskerrik asko zuei ere, EHUren uda ikastaroen 45. edizioaren aurkezpenera etortzeagatik. Euskal Herriko Unibertsitatea sortu eta 2 urtera antolatuko ziren Donostian lehenengo aldiz uda ikastaroak, 1982, orain 44 urte, gogoratu nahi dut, pertsonalki neuk ere parte hartu nuela orduan ikasle bezala, ere 19 urte nituelarik zuzenbide eta filosofia ikasten ari nintzela eta txundituta geratu nintzen. Besteak beste, gizartean garrantzitsuak diren gaiei buruzko eztabaidaren bidez, partaidetzan oinarritutako topagunea eratzea helburu hori Euskal Herriko Unibertsitate Publikoa osatzen duten komunitateko kideekin. Hain justu, aste honetan, EHUren klaustroak onartu dituen unibertsitatearen estatuto berriek jaso bezala horixe delako EHUren misioa, komunitate konprometitu eta arduratsu bat osatzea. Euskal gizartearen eta mundu osoaren ongizatea bultzatuko duena, jardun akademikoa, irakaskuntza eta ikerketaren bidez, hain justu, pentsamendu, sormen eta garapen askea sustatzeko. Uda ikastaroek sorreratik eta gaur arte, bete-betean konektatzen dute gure unibertsitatearen sustraiekin eta tresna estrategiko dira jakintza gizarteratzeko, jakintza sortzeko, eraikitzeko eta partekatzeko, eta ezagutza, zientzia eta eztabaida kritikoa sustatzeko behar beharrezkoak zaizkigu uda ikastaroek eskaintzen diguten gune seguruak, arnasguneak. Edizio honetarako aukeratutako leloak badu guretik asko. Hausnartzen duzu, beraz, bagara. Individualismoa gailentzen ari dela diotenen aurrean, uda ikastaroek gutasuna azpimarratu nahi dute, elkarrekin pentsatuz eta hausnartuz. Alegia denon artean, bidea egiteko eta esku artean ditugun erronka handiei erantzuteko. Bakarkako ideiak taldean garatzen direnean aberastu egiten baikara. Eta horregatik ere gizarteak dituen kezkei erantzuteko proposamenak batu dira 45. edizio honetan. Piensas, luego existimos. Es la idea que propone la edición número 45 de los cursos de verano de la EHU, inspirado en la famosa frase de René Descartes, quien establece la razón como única fuente de certeza. Pero sin lenguaje no hay pensamiento, ni razón, no hay logos. El lenguaje es colectivo, no existe un lenguaje individual solipsista que nos pueda llevar a esa razón, que nos lleva al convencimiento de nuestra existencia, y seguramente Nancy Cartwright, la premiada, diría que es fútil intentar encontrar una única causa de todo lo que ocurre en el mundo, una única fuente. En ese sentido, entronca perfectamente con la tradición filosófica. Esas certezas, así como la posibilidad de mostrarlas, debatirlas y contrastarlas, que es en definitiva hablar de las ciencias, del conocimiento y la formación, necesitan de espacios de debate, de contraste, de reflexión, de herramientas para construir conocimiento en colectivo, en espacios seguros, como los que nos ofrecen los cursos de verano de EHU, seguros y agradables. El concepto de construir conocimiento, juntas y juntos, creo que refleja perfectamente ese muro de contención que nos toca crear y sostener ante la desinformación, las fake news y las amenazas que nos interpelan y obligan en esta sociedad a actuar. Nuestra mejor defensa es y será siempre dar y difundir conocimiento, ezagutza eman ta zabaltzea, y adelantarnos a los retos futuros y a la constante transformación. Por cierto, quiero mencionar también que la obra principal de Descartes, el discurso del método, está disponible en euskera con una edición de Xabier Arregi Gordoa del año 1997, precisamente bajo la edición y patrocinio de la Fundación BBV, que forma parte de esa excelente colección de los clásicos, que ha posibilitado que gran parte de los clásicos estén disponibles en lengua vasca también. Eta horregatik ere eskerra jakina nahi diot zuzendu BBV fundazioari. Por lo tanto, nuestra mejor defensa es y será siempre dar y difundir conocimiento, ezagutza eman eta zabaltzea, y adelantarnos a los retos futuros y a la constante transformación. Los cursos de verano cumplen otra función muy importante, acercar Euskal Herriko Unibertsitatea al territorio. De las tres capitales donde Euskal Herriko Unibertsitatea está presente, los cursos se extienden a otros municipios como Aramaio, Gernika-Lumo u Ordizia, así como Iparralde. Segidan emango diot hitza Idoia Otaegi UDA ikastaroen zuzendari akademikoari, berak emango ditu aurtengo eskaintzaren inguruko zehaztasun guztiak. Ezagutzaren aldeko apustu pertsonalak komunitate osoaren ezagutza kolektiboa ekarriko du, gure gizartean modu eraikitzaile eta arrazional batean eragiteko modua. EHUren azken fineko helburua da euskal gizarteari onura ekartzea, ekarpen soziala egitea dagokiolako, dagokigulako. Amaitu nahi dut nere hitzartzea eskerrak emanez eta zorionduz UDA ikastaroen lantaldea, hemen, zuzendari ordeak dauzkagu eta gerentea, beste urte batez egindako lan bikainarengatik. Eskerrik asko ere ikastaroen zuzendariei orain aurkeztuko den egitarau potentea posible egiteagatik, baita euren ezagutza partekatzeko prestutasuna erakutsi duten hizlari guztiei ere. Y cómo no, aprovecho la ocasión para poner en valor las alianzas estratégicas que garantizan el desarrollo, el buen funcionamiento y la continuidad de los cursos de verano de Euskal Herriko Unibertsitatea. El Gobierno vasco, la Diputación Foral de Guipúzcoa, el Ayuntamiento de Donostia y, last not least, la Fundación BBVA. Baita zuei ere, kazetarioi, behar beharrezkoa zaituztegu hedakuntza lan honetan, eta kurtsoen jarraipena egiten duzuen lanagatik ere bai. Eskerrik asko denoi. Egun on guztioi, eskerrik asko rektore jauna, BBVA Fundazioaren zuzendari orde andrea, eta bereziki prentsaurreko honetara hurbildu zareten kazetari eta pertsona guztioi, egun on guztioi. Aurten ere ilusio handiz EHUko, UDA ikastaroen 45. edizioa aurkeztera gatoz. Baina aurkezpenarekin hasi baino lehen, nik ere errektore jaunaren, hitzak berretsiz, BBVA Fundazioari ez nere eskerrik beroenak adierazi nahiko nizkioke UIKaren izenean. Antes de comenzar con la presentación, quisiera agradecer, reiterando las palabras del señor rector, nuestro agradecimiento a la Fundación BBVA, representada en este acto por su subdirectora, Laura Poderoso. Gracias por vuestro apoyo durante tantos años. Para nosotros, para UICA, es fundamental vuestro apoyo y esperemos que siga siendo así durante otros muchos años más. Eta aurtengo programari erreparatuz, 2026ko uda ikastaroak ikuspegi integratzailea eskainiko dute. Pertsonak eta haien bizi baldintzak erdigunean jarriz. Horrela, zaintza ulertuko da garapen ereduaren oinarri gisa, gizarte bidezkoago eta hezitzaileago baterantz aurrera egiteko giltza bezala. Testuinguru honetan, egungo eta etorkizuneko erronkak modu bateratuan landuko dira. Besteak beste, ingurumen krisia, eraldaketa teknologikoa eta adimen artifizialaren inpaktua aztertuz. Aldi berean, ongizateari lotutako gaiak jorratuko dira Hala nola, osasuna, inklusioa, genero berdintasuna eta bizitza luzeraren ondorioak. Era berean, gobernantza ereduan, demokraziaren eta justizia sistemen egokitzapena ere aztertuko da. Ikuspegi global eta lokalak uztartuz. Azkenik, kultura, hezkuntza eta komunitate funtsezko tresnatzat hartuko dira, loturak sendotzeko eta gizarte kohesionatuago bat eta eraldatzaileago baterantz bidea jarriz. Ekainaren hasieratik irailaren amaiera bitartean 133 ikastaro eta 29 workshop programatu ditugu. Donostian, Bilbon, Baionan eta Vitoria-Gasteizen. Era berean, lurraldean zehar, presentzia zabaltzeko, beste hainbat udalerritara ere gure eskaintza zabalduko dugu. Besteak beste, errektoreak ere aurreratu duen bezala, Aramaio, Ataun, Beasain, Bermeo, Gernika Lumo, Irun, Lesaka, Oñati, Ordizi eta Zaldibira ere zabalduko ditugu gure ikastaroak. Aurtengo kanpainaren bidez, mezu sinple baina oso esanguratsu bat helarazi nahi dugu. Ideiak partekatzen direnean ez dira galtzen, kontrakoa baizik, hazi eta eraldatu egiten dira. Izan ere, ezagutzak benetako zentzua hartzen du besteekin partekatzerakoan. Eta uda ikastaroak horretarako espazio pribilegiatua dira. Askotariko pertsonak batzen dituen elkargune bat da, bakoitzak bere ikuspegia, galderak eta esperientzia ekarriz, pentsamendu individuala ezagutza kolektiboa bihurtzeko. Horregatik, Descartes edo Descarten esaldi ezaguna berrinterpretatu dugu. Eta horrela sortu da aurtengo leloa. Pentsatzen duzulako gara. El eje de esta 45 edición de los cursos de verano ofrecerá una visión integradora, situando a las personas y sus condiciones de vida en el centro. Así, los cuidados se entienden como base del modelo de desarrollo y como clave para avanzar hacia una sociedad más justa e innovadora. En este contexto, se abordarán de manera conjunta los retos actuales y futuros, analizando, entre otros, la crisis ambiental, la transformación tecnológica y el impacto de la inteligencia artificial. Al mismo tiempo, se tratarán cuestiones relacionadas con el bienestar, como la salud, la inclusión, la igualdad de género y las consecuencias del aumento de la esperanza de vida. Desde primeros del mes de junio hasta finales de septiembre se desarrollarán 133 cursos y 29 workshops en 15 localidades diferentes. Donostia, San Sebastián, Bilbao, Vitoria-Gasteiz y Bayona serán las localidades donde se concentrarán el mayor número de cursos, pero en el afán de extender nuestra oferta al resto de localidades, también tendrán lugar cursos en localidades o en municipios como Aramaio, Ataun, Beasain, Bermeo, Gernika, Lumo, Irún, Lesaka, Oñati, Ordizia o Zaldibia. Queremos que UIK siga siendo un espacio activo para el conocimiento crítico y compartido, reuniendo a personas, saberes y generaciones. Con la campaña de este año queremos transmitir un mensaje simple pero muy significativo. Las ideas, cuando se comparten, no se pierden, al contrario, crecen y se transforman. Consideramos que el conocimiento cobra sentido cuando se comparte con otras personas, cuando se convierte en una experiencia colectiva capaz de generar nuevas preguntas y de abrir nuevos caminos. Y los cursos de verano son un espacio privilegiado para ello, un punto de encuentro donde personas diferentes, diversas, se reúnen aportando su mirada, sus preguntas y su experiencia, transformando el pensamiento individual en conocimiento colectivo. Por ello, hemos reinterpretado la conocida frase de Descartes, dando lugar al lema de este año: piensas, luego existimos. Hemos diseñado un programa contemporáneo y ambicioso, convencidos de que generará reflexiones y debates enriquecedores que nos permitirán avanzar tanto a nivel personal como colectivo y social. Eskaintza akademikoan 8 ziklo estrategiko nabarmenduko dira. Kultura eta artea, gizartea, osasuna, hizkuntza, zuzenbidea, ekonomia eta enpresa, zientzia eta teknologia eta iraunkortasuna. Nazioarteko ikuspuntua ere presente egongo da. Los grandes retos actuales de la Unión Europearen ikastaroan adibidez, hizlari eta nazioarteko parte hartzaileen bitartez, bai eta Baionan ere 5. urtez antolatu ditugun mugaz gaindiko ikastaroetan. Ikastaro hauetan, Akitania Berria, Euskadi, Nafarroa eta Euskualdearen unibertsitate eta erakundeekin elkarlanean antolatu ditugu. Eskaintza horren barruan ikastaro askok egungo erronka garrantzitsuak jorratuko dituzte. En la oferta académica se destacan 8 ciclos estratégicos: cultura y arte, sociedad, salud, educación, derecho, economía y empresa, ciencia y tecnología y sostenibilidad. La dimensión internacional también estará presente tanto a través de ponentes invitados o como mediante los cursos de verano transfronterizos, que celebraremos por 5º año consecutivo en Bayona en colaboración con las universidades y entidades e instituciones que forman parte de la Eurorregión Nueva Aquitania, Euskadi, Navarra y que tendrán lugar durante los días 29 de junio al 4 de julio. La programación incluye una amplia diversidad temática. Voy a dar unos ejemplos por cada uno de los ciclos. Kultura eta arte zikloan 9 ikastaro izango dira. Adibide gisa, azken bi hamarkadetako euskal zinemaren bilakaera eta etorkizuneko erronkak aztertuko dira, Aupa Etxebestetik Maspalomasera euskal zinemak 20 urte izenburupean antolatutako ikastaroan. Edo arte garaikidearen kontserbazioari buruzko ikuspegi berritzaileak jorratuko duen El proyecto para la conservación del bosque de Oma, experiencia y desarrollo metodológico ikastaroaren bitartez. Gizartea zikloan 27 ikastarotako eskaintza antolatu dugu eta adibidez komunitateak ekinean gizarteratzeko praktikak ikastaroak gizarte kohesioa indartzeko bideak aztertuko ditu. Edo voluntariado sostenible, claves para transformar el futuro desde Euskadi ikastaroak herritarren konpromisoaren garrantzia azpimarratuko du. Edo beste ikastaro baten adibidea, democratizar los cuidados en un contexto de crisis y un modelo de transición, oportunidades y tensiones ikastaroak iraupen luzeko zaintzen desinstituzionalizazio eta demokratizazioaren inguruan hausnartuko du. Osasuna zikloan 18 ikastarotako proposamena argitaratuko dugu, argitaratu dugu dagoeneko gaur, eta bi aipatzearren, minbiziaren ikuspegi integrala landuko duen Sociedades que conviven con el cáncer, evidencia, experiencias y perspectivas, eta osasunaren komunikazioaren rola aztertuko duen ikastaroa ere antolatu dugu, sendatzen duen komunikazioa, nola saihestu gatazkak eta hobetu pertsonaren segurtasuna ikastaroak edukiko ditugu. Hezkuntzaren zikloari dagokionez, 17 ikastaroen artean hautatuko dugun bat izango da, adibidez, ingurune digitalen erronkak jorratuko dituen sexu hezkuntza eta pantailak ikastaroa, edo conocer el cerebro desmontando mitos ikastaroak neurozientziatik ikaskuntza prozesuak hobetzeko gakoak eskainiko ditu. Por otra parte, el ciclo de Derecho reúne un total de 20 propuestas y entre ellas destacaríamos, por ejemplo, el curso relativo a la inclusión, derechos y apoyos de las personas con discapacidad, 20 años de la Convención de Nueva York, que analizará la evolución de los derechos de las personas con discapacidad y los desafíos de una inclusión plena. O, por ejemplo, el curso relativo al acompañamiento e intervención en el duelo, un compromiso social e institucional, que analizará desde un punto de vista jurídico y humano la necesidad de dar una respuesta coordinada ante una pérdida. También contaremos con otro curso relativo a las migraciones en Euskadi, retos de inclusión y prosperidad, que examinará el contexto actual de la migración y las claves para construir sociedades más inclusivas. El ciclo relativo a economía y empresa reúne una oferta de 7 cursos, entre los cuales destacaríamos el curso relativo a la fiscalidad, clave para transformar la industria, o el curso relativo a la inteligencia artificial para directores financieros de pymes. El ciclo relativo a ciencia y tecnología reúne 11 propuestas, entre las cuales destacaríamos el curso titulado Sistemas urbanos de drenaje sostenible, que analizará cómo integrar y gestionar estos sistemas en nuestros pueblos y ciudades. U otro curso relativo a proyectos de economía circular en el sector primario, que dará a conocer los proyectos con materias primas como la lana en dicho sector y que tienen como objetivo la reducción del plástico y la valoración de la lana. Por último, el ciclo relativo a la sostenibilidad consta de 14 cursos, entre los cuales destacaríamos el curso relativo a la participación ciudadana para cuidar el océano, de la sensibilización a la acción, que tratará las diversas maneras en las que la ciudadanía puede contribuir a la protección del medio marino, y el curso titulado Alimentos, Territorio y Clima, que trabajará la transición del sistema alimentario conectando producción, consumo y territorio en sistemas en nuestros pueblos y ciudades. Ziklo nagusi hauetaz gain, interesdunek arkitektura eta hirigintza, literatura eta linguistika, historia, kirola eta komunikazioaren alorreko beste hainbat ikastarotako eskaintza ere aurkituko dute programan. Bestalde, azpimarratu nahi dut, parte hartze aktiboa sustatzeko ahaleginarekin jarraitzen dugula. Metodologia parte hartzaileak eta berritzaileak txertatzen ari gara geroz eta ikastaro gehiagotan, aurten 43 ikastarotan txertatu ditugu dinamika parte hartzaile hauek, eta horietatik Topagune ikastarotan, Gipuzkoako Foru Aldundiarekin elkarlanean daukagun programa baten barruan, eta horrez gain esperientzietan oinarritutako saioak ere baditugu. Aurten ere, kolektibo ezberdinei zuzendutako prezio politikak mantenduko ditugu, eta zentzu horretan gazteei zuzenduriko eskaintza prezio berezi bat nabarmendu nahi dut. 18 eta 25 urte bitartekoentzat ikastaro gehienak 25 eurotan egin ahal izango dituzte. Dagoeneko gaurtik aurrera matrikula irekita dago eta informazio osoa gure webgunean aurkitu ahal izango duzue, uik.eus atarian, eta bertan informazio zehatz guztia aurkituko duzue. Como digo, estamos incorporando nuevas metodologías participativas y activas en diferentes cursos y seguimos en esa dinámica de incorporarlos a cada vez mayor número de cursos. Y también quisiera destacar la oferta dirigida a los jóvenes entre 18 y 25 años, porque dichas personas podrán acceder a la mayoría de cursos en una tarifa de hasta 25 euros durante todo el verano. La matrícula ya está abierta desde hoy y tienen ustedes toda la información disponible en nuestra web uik.eus. Azkenik ez nituzke nere hitzak bukatu nahi, uda ikastaroak posible egiten dituzten erakundeei guztiei eskerrak eman gabe. Antolakuntza batzordetik hasita, BBVA Fundazioa, Eusko Jaurlaritza, Gipuzkoako Foru Aldundia eta Donostiako Udaletxeari eskerrak eman nahi dizkiet, nola ez, eta baita ere beste ia 260 kolaboratzaile pribatu zein publikoei ere ematen diguten babesa eta laguntzarengatik. Eta zuei ere, hemen gaur egun, gaur hurbildu zareten komunikazio bideei ere eskerrak eman nahiko nizkizueke, UIKaren izenean egiten duzuen zabalkundearengatik. Zuei esker ere UIKak bere eskaintza gizartera zabaldu dezakelako. Gracias a todos los medios de comunicación aquí presentes por acudir un año más a nuestra convocatoria y por hacer la gran labor de difusión que hacéis de los cursos de verano. Urtez urte, uda ikastaroak edizio berri batekin gatoz zuek guztioi esker. Eta guztiei eskerrak eman ondoren, zuen esanetara gaude, nahi dituzuen galderak erantzun ahal izateko. Eskerrik asko guztioi.